gurekin daukagu, Dodota Krageuska, Azitibia taldea, EHUn lan egiten du gaur egun. Eta Ziesa Dasua, kodean zintaz informatika enpresan lan egiten du, baina bera azken urtetan ahotsa.eus proiektuaren arduraduna izan da, eta nolabait Euskalgintzati sortutako proiektu akademiko bat, Euskalgintzati sortutako proiektua da, eta nik uste denontzat interesgarria dela halako proiektu bat hobeto ezagutzea eta ondorio batzuk ateratzea. Orduan, maila planteatuta dago hiru galderetan, edo hiru lerrotan, lehenengo 5 minututan digitalizazioak eta hizkuntza prozesamendua arloan lan egiteko moduan ze eragina izan du, nola aldatu dan lan egiteko modua. Bigarrena da, proiektu konkretu den bat edo beraiek tartean daudela edo ezagutzen dutena, bat ahotsa.eus, deskribatzea alde batetik, eta beste aldetik, nik eskatu diet, dirua edukiko balute, zer egingo lukete. Eta, hori, norbait, diruarekin datoz, nahi duzuna, asko gustatzen zaizu de proiektua. Nik uste ambizio puntu hori askotan falta zaigula, eta hirugarrena oso labur, minutu batean, lehengo gaiarekin jarraituz, koordinatzeko eta hola, ze mekanismoak edo ze bidek ikusten dituzten. Orduan, lehenengo gaiarekin 5 minutu, Dodota. Bale, oso ondo. Orduan, etorri naiz hitz egitera filologoi inguruan, eta, zenolako harremana dugu humanitate digitalekin, eta, laburpena da, komplikatua da. Orduan, horrekin. Azteko, filologo bat nor da. Euskaltzaindian gaundenez, igual, ez genuk horrelako galderarik egin behar, baina, labur, eta ez zer ikusia dauka humanitate digitalekin. Orduan, filologo bat, deskribatzeko modu bat da, pertsona bat, testuekin lan egiten duena. Testu zaharrak aurkitu, ukitu, aztertu fisikoki, baina gero testu horren edukiarekin lan egiten duena. Testuak transkribatu, testu manuskritoak edo imprimatuak. Eta gero testu horiek duten hizkuntza aztertu. Eta, filologo batek ze behar du bere lan egiteko. Tradizionalki izan da, funtzioan arkatza eta papera. Eta asko jota borrako. Orduan, galdera da, ia, eta nola aldatzen diren gauza horiek gaur egun. Galdetzen bat jozu filologo bati ze uste duen humanitate digitalen inguruan eta horrelako gauze inguruan, besango zio, zer? Nik ez dut horrelakorik egiten. Ez dut terminoa entzun ere, eta izan interesatzen. Baina hori horrela denala ez den, nik hori zalantzan jartzen dut. Zeratik, deskubritzen duzunean testu polit bat, hau da Lazaragaren eskoizkribua, oso testu importantea duela, ez dakia markada bat pasatxo deskubritu zuten. Orduan, deskubritzen duzu testu interesante bat, eta pozik jartzen zara, eta gero lanean jartzen zarenean zer egiten duzu. Pizten duzu ordenagailua. Eta normalean zer egiten du filologo batek, ordenagailua piztuta gero lortzen badu, normalean pizten du testu prozesadore bat, Word, OpenOffice edo nahi duena. Eta horrekin egiten du lan. Baina sartzen gara, ordenagailua pizten dugun momentuen, sartzen gara mundu digitalean. Baina ez gara horretaz gehiegi ohartzen. Hitz egiten badugu pizka gazteagoei buruz, gauzak aldatzen dira, zetako zebera, 60 urte izan edo 20 urte izan. Eta, duela ez asko izan dut mintegi bat doktore gaiekin, Euskal Filologiako doktore gaiekin, eta nietorri nintzen pixka metodologia hitz egitera, eta nola erabili teknologia ez horren berriak filologian, eta konturatu nintzen oso gutxi zekitela. Adibide bat da, asko erabiltzen dugun programa mota bat da, konkordantziak egiteko programa tipiko bat. Testu batzuk sartu eta baitz batzuk biatu. Kasu honetan ez dakit ikusten duzuen, baina baita haurizkia nola erabiltzen dut eztertu nahi dugu, orduan erabiltzen dugu programa bat. Total. Jendeak ez zuen ezagutzen, ez da
jende asko betzuen hori ezagutzen. Zein da problema? Gauzak aldatzen ari dira, baina behintzat EHUn filologia graduetan, humanitate digitalen presentzia, basikamente zerokoa da. Ez deustun, ematen du, beste hauza batzuk ematen egiten ari direla, baina behintzat EHUn formakuntza falta zaigu. Eta uste dut, zati horretan, esan nahi nuela. Mila esker, demodan neurtzeagatik. Saiatuko naiz ni berdina egiten. Ia, Euskal Herriko Ahotsak, ez? Zer dan, Iñakik esan duen bezala, betik edo euskalgintzatik sortutako proiektua da, ez? Oin dela 21 urte hasi ginen honekin, eta helburua zen Euskal Herriko hizkerak eta oskondaria jasotzea. Hasieran gehien bat euskalkiak, herri hizkerak eta bar, baina gero konturatu gara, azken baten jaso duguna, ez da bakarrik hizkera, dela kontatzen dena, ez? Hau da, historia lokala, etnolinguistika eta barrez horrelako kontuak. Berez, hasi zen proiektu txiki bezala, herri baten, baina, zer egingo zenukete dirurik izango zenute, ez? Gu nola oso elkarte txikia ginen, erabaki genuen guk ez daukagu dirurik, baina, zaletasuna dukagu, lan egin nahi dugu eta horrela hasi ginen. Eta gutxika, 20 urtean, hori, 99an hasi ginen pixkate oinarri metodologikoak eta sartzen, eta 2003tik aurrera ero hasi ginen gaur egun daukagun lana egiten gutxi gora era oraingo antzera, ezta? Eta bide horretan egin ditugu, hori, 356 herritan elkarrizketak, 6.000 islariri, 8.500 ordu grabatuta, hortik erdia gutxi gora era daukagu landuta, 71.000 pasarte, gaur gutxan 71.000, 594, eta 105 transkribatuta. Datuak ari naiz ematen gero ere etorriko direlako honen inguruko kontuak, ez? 400 bat ordu transkribatuta, baina 105 besterik ez da. Eta honezkero online, 3.000 sortze dire audio pasarte, eta 55.000 bideo pasarte online. Vale, nola heldu gara ona, gutxika, baina nik uste dut garrantzitsuak izan ziala, orain dela 21 urte, jarritako oinarriak. Eta esango nuke, oinarri hauek 20 urtean ez ditugula aldatu, eta oraindik ere guretzat gure oinarriak dira da. Eta behar badan momentu hartan, orain dela 20 urte, gaur egun ja onartu daudela, baina garai hartan hau kontu askotan ametsa ero utopia bat zen, ez? Lehenengo dena bideoz egitea. Orain dela 20 urte egite ziren horrelako bilketa, korpusen bilketak, herri bilketak, dana ziren ero audioz, ero askotan ikusi dugun arkatz eta papelarekin, ez? Eta guk esan genuen, ez? Guk bideoz grabatu nahi dugu. Gero erabili nahi baldin badugu 20 urte barru, 40 urte barru, 60 urte barru, bideoz grabatu behar dugu. Eta horrekin batera, bideoa, ero, elkarrizketa, ez da izan behar bidea gero paperean liburu bat ateratzeko. Hori egin nahi badugu ere egingo dugu. Baina helburua bera izan behar da, grabazioa bera. Askotan egite ziren, orain dela 20 urte, eta oraindik ere bai. Baina dela 30 urte, normalean grabazioak egite ziren, gero elkarrizketatzaileak etxean transkribatzeko. Eta guk esan genuen, guk ez dugu transkribatuko, guk egingo dugu bildu, gorde. Badaukagur belaunaldi bat, gerra horren jaiotakoa, desagertzen ari dana, eta egin behar duguna da, lehenbailen gorde. Eta ondo gorde. Eta 2.0 filosofiarekin, irekia, lankidetzan oinarrituta, eta partekatzeko asmoarekin, ez? Ondo jaso, ondo antolatu, guzti honek behar duena da atzetik ere, datu base handi bat, eta horrelako lanak normalean egite ziren, bat egite zituen 10 elkarrizketa, ez dakit nungo toponimia jasotzeko, eta eratze zituen datuak, zinta kajoi baten gorde, eta toponimiarekin mapa bat eta liburu bat atara. Eta hori ondo dago, baina gure helburua esan hori. Gure helburua esan, kajoian gelditzen zidan zintak, katalogatzea, gordetzea, eta etorkizunerako gordetzea, ez? Beste aldaketa handi bat izan zen dana online jartzea. Hori oindela 15-20 urte, YouTuberik ez egoen. Ez da, urte batzu gero gora arte ere, lehenengoa gu jarri genituen 2001an, ziren oso bideo laburrak, oso kalidade txarrakin, baina, garbi ikusten genuen, hau, ez ala jasotzea, zala jaso eta zabaltzea. Hori oso garrantzitsua zala. Eta horrekin batera, zabaldu behar zala lizentzia libreakin. Eta orduan hasi ziren gutxi gora bera, ni bintzat orduan enteratu nintzen, zer zan lizentzia libre bat, eta arrezkero guk jaso dugun guztia online jartzen dugu, eta dena partekatzen dugu lizentzia librearekin, eta iruditzen zaigu hori oinarrizkoa dela. Eta esan dudan bezala, esango nuke, hauek izan zirala, nahiko aldaketa, ez oso handiak,
baina bai oso garrantzitsuak pixka buelta emateko, eta gure proiektu aurrera irten baldin bada, esango nuke, neurri baten honegatik dela. Beste gauza batzu bai aldatu dira 20 urtean. Baliabide teknikoak izugarri hobetu eta merketu dira. Eta hori erraztasun bada. Bideoz grabatzea orain dela 25 urte, orain edozein mobilek kalidade hobea dauka, guk orain dela 20 urte erabiltzen genituen bideokamarak baino. Eta gaur egun 1.500 euroko bideokamara bat oso ona da. Garai hartako gure lehenengo grabazioa ez dira inonak. Normala da, normal. Sarearen aukerak ugaritu egin dira, izugarri. Bideoak sarean jartzea, baina baita partekatzea, webuneak egitea, webuneak nolakoa diran, mobilean bertan kontsultatu alizatea, oindala 5 urte, webuneak ezin zian mugikorrean ikusi, orain webune gehienak mugikorrean ikusteko modukoa dira, gure informazioa partekatu daiteke, sare sozialak, hori izugarri aldatu da, ez? Eta ez bakar ez biltzeko orduan, baizik eta gero partekatzeko orduan eta jaso duzun hori jendearen aurrean jartzeko orduan. Eta horretan lagundu da asko, lehen esan dudan, lizentzia libreak erabiltzeak, ez? Eta horretan aurreko maien guruan ere aipatu da, ez? Behin da berriz Wikipedia aipatu da, eta partekatzea, eta nik uste dut hori funtsezkoa dela. Funtsezkoa da beti, munduan, baina askoz garrantzitsuagoa Euskara bezalako komunitate txiki batean. Eta are gehiago, nik uste derrigorrezko izan beharko litzatekeela, gure bezalako proiektuak diru publikoz ordaintzen diranean. Guk ez dugu ulertzen diru publikoz ordaintzen diran proiektu batzuk nola egon daiteken gero kajoian gordeta giltzarekin. Hori gero, mai ingururako. Eta bukatzeko oztopoak ere etorri dira. Eta da, batez ere, formatu eta euskarriekin dagoen orain dela 20 urteko zinta bat, digitalizatzen duzu formatu baten, gero ez da zabaltzen, sareko estandarrak aldatu egiten dira, kalidadeak aldatzen dira, orduan da, etengabe, bideoekin lan egiten duzunean, etengabeko burruka bada, euskarriak, kopiak, formatu aldatu, eta hori gordetzea ere bai, hori guzti hori terak eta terak dira. Eta terak gordetzea, dirua da, ardura bada, guk orain ditugun 8.000 elkarrizketa horiek gure bulegoan daude, gure zerbitzarian, eta horren ziurtasuna bermatzea gure bezalako elkarte txiki baten esku dago. Nork hartu behar du horren ardura, ez? Gurea eta beste batzuena, eta badirudi urratz batzuk egin dirala, baina oraindik ere, esango nuke, hor badaukagula oztopo txiki bat. Eta denbora agortu zaidanez. Justu, nirrean. Adun bigarren galderarekin edo gaiarekin, proiektu digital baten deskribapena edo... Bai, orduan, nire baino lehen, Iñakik aipatu du, bat proiektu ari direla hizkuntzalaritzan egiten, eta hemen aukeratu ditut batzuk, hizkuntzaritza historikoarekin eta filologiarekin lotuak, funtsean guztien helburua da, ditugun testuak digitalizatu eta jarri danon eskura sarean, ezta? Horren haiek dira proiektu ezagunenak. Azkena berriena, Iñaki gehiago jakingo du horretaz, baina, hor ez da filologoen lana amaitzen, hor hasten da, testuak badituzu, testu horiek aztertu nahi dituzu. Orduan, filologoen eta humanitate digitalen arteko harreman horren beste alderdi bat da, guk lana nola egiten dugun, tresnak erabiltzen dugun eta nola aztertzen ditugun testu horiek. Eta, nik dirua banu, izan nahi nukena zera da, eukitzea tresna batzuk, gure lana errazteko eta eskuz eta arkatzarekin ezinezkoak diren gauzak egiteko. Eta hori kutsiko dizu eta adibide bat, alako txikikeri bat, baina, ez dut txikikerak ere importanteak dira. Eta, dirua banu, informatiko bat kontratatuko nuke, gauzak ondo egiteko, zen nire gaitasunak programatzeko dira, hori, ezta? Baina, horrekin ere moldatzen gara, nola edo bada, dirurik gabe. Orduan, alako txikikerein adibideak dira, testu bat, dauzkazu transkribatuta, editatuta, eta egin nahi duzu testu horren hiztegia. Esaterako hemen Lazaragaren hiztegiaren zatitxo bat daukazue,
bada urten argitaratuko da Lazaragaren edizioa, eta iztegi bat da, baina kontua da testu baten iztegia dela. Hitza, bere kategoria gramatikala, ze horri aldetan agertzen den, eta horrelako gauzak, iztegitxo bat. Beste adibide bat, hor kanpoan maitxoan daukazuen liburuen artean dago, Materaren doktrinaren edizioa, argitaratu genuena Euskaltzaindiarekin duela 2 urte, eta hor beste iztegitxo bat agertzen da. Hori da lanaren emaitza. Baina nik hitz egin nahi dut, horrelako lantxo bat nola egin daiteke. Orduan, ez baita esan, imaginatu, kasue testua gordina dokumentu batean, eta testu hori bihurtu behar duzue iztegi. Hitz bakoitza bere lemarekin, non agertzen den, eta hori. Hori, tradizionalki, jendeak kontatzen duenez egiten zen, papertxoekin, fitxekin, hitz bakoitza, adibidea, non agertzen den, sartu zapata kaja batean, Mitxelenak horrela hasi zen egiten horretarik euskal hiztegia. Baina, klaro, guia ez gaude horrelako momentu batean, inoritzai bururatzen gauzak modu honetan egitea. Inori, uste dut. Baina, orduan, gauzak horrela ez dugu egingo. Baina, aldi berean, falta zaizkigu tresnak gauzak egiteko bestera batera. Orduan, berriro bueltatzen gara, hasierako adibidera, normalean bururatzen zaiguna da, ireki Word bat eta hasi pentsatzen zelanekin, guztiz manera desegoki batean. Orduan, guk ze pentsatu genuen horrelako iztegitxoak egiteko. Lehen irten bidea ez oso ona izan zen, egitea balako iztegi automatikoa, programa batekin testua bihurtu alako iztegitxo bat, gauza da hemen agertzen direnak dira hitz formak, ez dago ez errelematizatuta, bakarrik hitza non agertzen den, alako biapuntu bezala gero iztegia egiteko. Edo, horrelako antzeko gauza bat, baina, adibide guztiekin, ez? Hitza non agertzen den eta ze testu ingurutan. Oso programa simplea da, ez da ezer bereziki aurreratua, baina lanean laguntzeko balio du. Eta, mentzan nire lankide batzuei, iruditu zaiek hasi magia, horrelako gauzak egitea. Eta azkenean, Lazaragarena eta Materarena egiteko erabili nuena izan zen testua bihurtu datu base bat, eta horretarako beharko nuke ere informatiko bat, lan ez egiteko horrelako datu base itxusi batekin, baizik eta interfaz polit bat izatea eta gauzaiek, ez? Orduan, hemen ez dakit ondo ikusten den, baina, printzipioz dago lerro, hitz bakoitzari sortzen zaio lerro bat, ez? Eta programak egiten duena, da sartu hemen bigarren zutabean dago testua, zauri aldetan agertzen den eta ze testu ingurutan. Eta gero, informazio gramatikala, lema eta horrelako gauzak, pazientzian direkin, filologoak egin behar du eskuz, horrez dago inongo magiarik, baizik eta, lan eskuz egiten den lan bat. Orduan, Lazaragaren kasuan ziren uste dut 14.000 lerro, 14.000 hitz daukalako eskuizkribuak, eta horiek beteta beste programa simple batekin bihurtzen da datu base iztegi. Eta, gustatu zaigu irten bidea, uzten digulako zentratzen edukian, ez? Eta ez, hori eskuz egin behar baduzu, egin behar duzun gauzetako bat da, hitz bakoitzan agertzen den bilatu, eta ordenatu horri aldeak ordenaren arabera, ez da? Horrelako tontakeriak, ez? Guk ez dugu horrelako gauzarik egin nahi. Eta maitza, eko ondo atera da, inkluso Materaren kasuan gure editorea Joseba Lakarra zegoen super harrituta, bidali genionean lana maituta, irekizunean iztegia, eta hasi zen bilatzen akatsak. Zesan du, seguru hemen hori aldeak ordenatzean dugu dira akatsak. Fijo. Eta gonzan 5 minutu bilatzen akatsak eta ez zituen aurkitu. Zeratik, ordenagailoak egin zuelako, eta ordenagailoak ez du hor akatsik egin, ezta? Hortan ez, beste gauza askotan igual bai? Baina horrako gauza erasak egiteko balio du.
Orduan, nire jostailua, funtsean hori egiten du, ez, jostailuak. Testu bat daukasunean, testu bat taula bihurtu, hori filologoak egin behar du ez ordenagailuak. Taula bete, utxuneak bete, ez? Eta gero, hiztegia sortzen da. Eta osati horrekin amaitzeko, aipatu da, hasieran aipatu ditudan proiektu handi horiek dira, batzutan hitz egiten da, humanitate digitaletan olatu ezberdin inguruan, ez? Lehenengoa da, daukagun ondarea digitalizatu. Hori da, funtsean egiten duguna. Eta bigarrena edo Digital Humanities 2.0 edo horrelako zerbait, da lan egitea digitalki sortzen diren gauzekin, digital jaiotzen diren gauzekin. Orduan, gu lehenengo fase hori ez daukago maituta eta falta zaigu asko, baina aldi berean, lan egiten dugu modu digital batean hasieratik. Orduan, zera falta zaigu, pixkat hausnartzea zer egiten dugun, nola, ze tresnak erabiltzen dugun, zeraitik tresna hauek eta ez beste batzuk, eta gure lanean laguntzeko ze beharko genuken, ez? Eta horretarako, etorkizuneko proiektu hori dirua ematen badit norbaitek, gure filologia egiteko alako tresna txiki batzuk, iztekitxoak egiteko, testuen azterketan laguntzeko, horrelako zerbait nahi nuke izan. Vale, mila esker, Asier. Antzeko adibide bat jarriko dut nik, baina ahotzetik abiatuta. Gure kasuan, daukaguna ez dela Zarragaren eskuizkribo orain dela 500 urtekoa, daukaguna da MP4 bat. Eta horrekin zer egiten dugu, ez? Nola bihurtzen da hori hiztegi. Guk badaukagu hor, ditugu milaka grabazio, milaka ordu, daukagu jasota hor 1910, 1940 inguruan jaiotako belaunaldi oso baten lekukotasunak ditugu, ordu pila bat. Azkenengo belaunaldia ahoskotasunean jaio zena nolabait, batzuk elebakar osoak behar bada ez asko, baina elebakar funtzionalak askota asko, analfabeto funtzionalak ere askota asko, euskeraz gehienak. Eta orduan, hoien hitz egiteko modua, euren aitxitxa mamen oso antzeko izango zen. Baina euren biloben oso desberdina. Hor, sekulako jauzia dago. Eta orduan, badaukagu hor belaunaldi bat harrapatuta, baina nola ateratzen diogu horri zukua, hori da pixka guk teknologiari eskatzen dioguna. Eta orduan, adibide hau nahi nuen ekartzea, ez ahotzak orokorrean, ez datu basearen egitura eta baizik eta pixka teknologiarekin eta lotuago dagoena. Ze hor guk batu dugu, baina batu duguna nahi dugu erabili. Hau da, euskarak tresnak behar ditu, gazteek baliabideak behar dituzte, belaunaldi honek baliabideak berezko zituen. Hor daude. Nola ataratzen diogu zukua, nola erabiltzen dituzte esaldiak, nola egituratzen dute diskurtsoa. Orduan, hau da, semi-automatiko jarri dut, baina, semi-eskuzkoa da gehiago gu egin dugun proba txiki bat, ez? Eta helburua zen, ahozko materialean oinarritutako korpus bat lortzea. Ahotza ezin da korpus bihurtu, ez bada testu bihurtzen, orduan badukagu urratz gehiago, ez? Eta helburua dira, lema bakoitzaren aldaerak ateratzea, zuek atera duzuen bezala materialen horretan, aldaeren eta lemen banaketa geografikoa, hau da, nun erabiltzen da paiz eta nuna bade, eta nuna paiz eta nuna pez. Eta zenbat erabiltzen da, eta herri baten biak erabiltzen baldin badira, non daude hor mugako zerak, ez? Eta orduan hori biligara pixkat sortzen. Oso modu xumean esplikatuko dute, tresna ere xumea dalako. Ikasten doa, baina xumea da. Eta da, guk datu base egituratu daukagu, guk baditu hor, guk elkarrizketa guztiak, hainbeste elkarrizketa dituzunean eta modu egituratu baten datu base potente bat behar duzu atzetik, ezta? Guk badakigu, iztun bakoitzan nongoa den, elkarrizketa noiz egin den, iztun hori gizonezkoa emakumezkoa den, non jaiotakoa den, bere hizkera, bere euskalkia, azpi euskalkia, eta bar. Eta badakigu gero, bere elkarrizketa hori zatitu egiten dugu, lehenengo gauza. Eta elkarrizketa hori entzuten dugu, eta egiten duguna da kodeak sartu, eskuz.
Guk kodifikazioa deitzen diogu, ero etiketak, ero dena delako, ez? Eta orduan hor egiten duguna da, pasarteak identifikatu. Lehenengo pasartea da, segundutik minutu batera. Egiten du bere familiaren aurkezpena. Batetik erdirak, telefonoa jotzen du, eta pasarte hori zaborra da. Erditik 3 erdira, kontatzen du garia nola ereitezen. Da 3 erditik ez dakiz zer, jaiak. Orduan, horren laburpen bat egiten dugu, esaten dugu, pasarte hori erabilgarria da ero ez, batzuk ez dira. Eurak eskatzen digutelako, guk uste dugulako ez dirala kalidadeagatik, ero zentzuragatik ez diralako publikatzeko modukoak. Eta orduan, egiten duguna da, guk ditugu 8.000 elkarrezketa, baina benetan daukaguna da 1.000 pasarte. Eta pasarte bakoitza dakigu, ze pertsonak esan duen, ze euskalkitakoa den, noiz esan duen, noiz jaiotakoa den, hori badukagu. Datu baseak ematen digu. Ez? Eta horrengo urratsa da, pasarte horretan ze kontatzen du, eta orduan sartzen da transkripzioa. Hori egin dugu oso gutxi lehen esan dut, 105 bakarrik. Gure pasarten 105 bakarrik. Lan asko dalako, eta etekin gutxi ataratzen zaiolako. Lehen transkripzioa ziren erakusteko hizkera zelakoa zen. Baina gaur egun guk hizkera jarri egiten dugu, entzun egiten da. Gero etorri ditezela nahi bada hizkuntzalariak, eta nahi baldin badute, transkribatuko dute euren irizpideekin, euren gairako interesgarria dan irizpideekin, ze irizpideak ere ez dira bakarrak, ez? Eta, orduan egiten duguna da, hori, eta gero, sistema bat daukagu, garia, garixe, garilla, garitxan, garitan, X, ez? Hori bikoizten da, eta, orduan, sistemari erakutsi behar diogu, hori guzti hori, gari dala. Euskara baturako, badaude ja tresna batzuk. Euskalkietarako, eta ez bakarrik euskalki ahosko jardun baterako, hori gaur egun ezinezkoa da. Orduan guk egiten duguna da, hasieran eskuzko lana. Sistemak esaten digu, gari erabilida ez dakiz emataldiz, garitxan ez dakiz, garixe ez dakiz. Eta, guk esaten digu, hau guztiok gari dira, ados. Eta gero sistemak urrengo transkripzioa sartzen ditugunean, eta botaiari ematen digunean, sistemak esaten digu, agertu dira, garixa beste 27 agerpen. Aurreko, 100 gari ziren. Zure ustez hauek ere gari izango dira? Izango dira. Horrera. Da sistema eskuzkoa eta ez perfektua, baina guk nahi genuen hasiera bat ematea. Behintzat, jakin zer daukagun, ez? Eta, horretan ibili gara azken aldian. Hau da gutxi. Gutxi da, bai, uste bai. Gitxi, gutxi, guti. Horrek usten duzu, horrozko. 105. Bai. Transkripzioak ere oso modu desberdinean daude eginda, Bizkaian eta Gipuzkoako eremu batzuetan asko, Nafarroan gutxiago, iparraldean oso gutxi, gure lantaldean ez dagolako iparraldeko jenderik, eta egon izan da, egin dituzte, eta laguntzaileak ere baditugu, baina, baliabideak asko gutxiago dira, eta transkribatzeko iruditzen zaigu derrigorrezkoa dela herri bateko hizkera ondo dominatzea, ez? Baina, azken batean hori lortzen dugu aldaerak identifikatzea, aldaera bakoitzan nun erabiltzen den esatea, ze kopurutan erabiltzen den esatea. Emaitzak dira, gutxi gora berakoak, eta badakigu hainbat arazo dituela jatorriz, laginketatik hasita, elkarrizketa egiten duenak ere eragina daukadala, eta bar. Baina, 10.000 pasarte inguru, 300 ordutik gora ditugu erauzita, eta 3 milioi hitzeko korpus bat daukagu. Hau oraindik ez da korpus handia. Baina, bada zehose, eta transkripzioen 105 da. Guztia transkribatuta egongo balitz, dirua izango bagenu, ero botoi bati esker teknologiak gure 100.000 pasarteak transkribatzen baldin baditu, ez dakit, 50 milioi, 60 milioi, hitzeko korpus bat izango genuke. Eta iruditzen zai hori ja, korpus majotxo bat izan daitekela, batez ere ahozko korpus bat izateko, eta horrelako ereduko, esango nuke, bakarra izango dela Euskal Herrian, daukaguna eta izango duguna. 1910ko jenderik ez dugu gehiago elkarrizketutuko. Orduan, daukaguna nola erabili dezakegu. Hankamotz geratzen dena, arazo metodologiko eta tekniko eta aparte, transkripzio gehiago egin behar ditugu, eremu desberdinetan, eta horretarako behar dugu, diru baino gehiago teknologia. Hori, nik uste dut, 20 urtean, zuek dakizu asko gehiago, baina 20 urtean asko betu da. Ahotza sintetizatzea nahiko garatutako teknologia bada, ahotzetik idatzira igarotzea ere, esango nuke, hizkuntza batzuetan oso ondo lortu dela, euskaraz ere, euskara batuan eta euskara eredu zerbatekin nahiko ondo egiten dela, ez dakigun noiz lortuko dugun hori
euskalkiarentzat, eta ez euskalkiarentzat baizik, eta ahozko erregistro batentzat botoiari eman, eta gure imotzeko elkarrizketak transkribatzea. Nik orain dela 20 urte ikusten nuen ezinezko. Orain ikusten dut, behar bada, ez da 10 urte, baina behar bada lortuko dara. Eta horregatik ez dugu gehiago transkribatzen, zein gaude. Egunen baten, gure lehentasuna da elkarrizketak egitea. Transkribatuko dute etorkizuneko hizkuntzalarik. Ero teknikoek, informatikarik. Eta bestea da lematizatzea. Lematizatzea ere, oin erdi eskuzko zera hori da, eta katzez betea, ez? Baina, bueno, ikusi dugu posible da, neurri baten egitea. Eta horre, badaude tresnak euskararako, eta tresnek ikasi behar dutena da, oin euskalkian da ahozko registro hori identifikatzen eta lematizazioan laguntzen. Eta nik uste dut, horixe adibide moduan eta teknologiarekin eta lotuena, hori izan daitekela. Bale, mila esker, denbora oso ondo goaz. Azkena, pizkate gaia, lankidetza, edakundetxe, ze behar eta ze proposameni baldin baduzu, ze proposameni. Baina, hola labur hasieran esan dut, gauzak komplikatu daudela, eta nik uste dut momentu exageratzen ari naiz noski, baina, bueno, pixkat beharko genukela filologoek gelditu tarte batez eta gauza hauetaz pixkat gehiago pentsatu. Eta, filologo 2.0 izan nahi badugu, batzuek ez dute nahi, baina, nahi badugu, behar duguna zera da, proiektu handi horien emaitzak, ez da proiektu handi horiek aurrera itea, ze batzutan, epatu dalako batean goizean, finanziazioa amaitu eta zer egiten den proiektuekin, baina, proiektu handi horiek importanteak dira. Baina gero gure lana erazteko, edo bestera batera egiteko, edo modu eraginkorragoan lan egiteko, behar dugu tresna batzuk eta irtenbide batzuk. Behar ditugu aukerak gauza berriak ikasteko, hasieran aipatu dudana, zeinen inportantzi gutxi ematen zaion mundu digitalari filologia ikasketetan, gehienetan behintzat. Eta beharko genuke pixkat mundu digitalari buruz hausnartu eta lankidetza ustut importantea dela, hor zerrenda dauden puntu batzuk erasago egiten dira batuta eta ez bakarrik. Orduan nik uste dut horrelako jardunaldiak eta aukerak izatea danon artean hitzekito gauza hauei buruz, oso importantea dela. Momentuz ideiarik edo gehiago ez daukat, baina uste dut horrekin badela zozer. Mila esker. Gure aldetik, 3 ideia bakarrik minutu baten. Gure proiektuaren kasuan lankidetza funtsezkoa izan da. Hau da, proiektu hau ez litzateke sortuko eta ez litzateke aurrera irtengo 20 urtean ez balitz izango lankidetzagatik. Lantalde oso txikia da eta hainbat herritan jendeak lagundu dugu, udalekin hitzarmenak izan ditugu, hainbat eta hainbat elkarte eta ikerlariekin hitzarmenak izan ditugu, adibidirik ohikoena, ikerlari batek, herri bateko toponimia, abestiak edo zer gauza grabatu ditu, sintak ditu, atera du liburua, zer egiten du sintekin. Ezin du gauza hundirik egin. Guk digitalizatu egiten ditugu, kopia ematen diegu, gure datu basean kargatzen ditugu, berak badauka leiho bat, doan, bere materiala erakusteko. Elkarte batzuekin, sarrera ere badukate datu basera, eta elkarteak zuzenean kargatzen dituzte eurak egindako elkarrizketak, eta orduan, azpiegitura hori berrerabili egiten da. Eta gure iruditzen zaigu, gure kasu behintzat, lankidetza funtsezkoa izan da, eta guk bultzatzen dugun gauzago da, orduan, nik uste dut garbi dagoela. Gure kasuan, bigarren puntuarekin dago lotuta, neurri handi baten ere, gure behar handiena hor dago. Garapen teknikoen beharra, lehen aipatu ditudan, 2 kontuetarako, batez ere. Lortuko dugu automatikoki transkribatzea, lortuko dugu euskalkian dagoen korpus bat automatikoki lematizatzea, eta beste punto bat, lankidetzarekin lotu dagoena, edo ez, eta da, erakunde ofizial nazionalik ez daukagula. Guk nahi dugu gure datu basea eman. Guk nahi ditugu gure 8.000 elkarrizketak eman. Nori? Euskal Liburutegi Digital Nazional hori nun dago. Badator.
antza, eman dira urratzak. Bueno, hori ere, behar bada, transkripzio automatikoak bezala, ikusiko dugu. Gu saiatzen ari gara, aspalditik, esaten, hau, guk ditugun grabazioak ez direla guriak. Eta ez garala gainera gu, elkarte txiki bat hori zaindu behar duguna. Beste norbaitek hartu behar duela, ardura hori ondo bermatzeko etorkizunera begira, ez? Eta nik uste dut hori ere gakoa dela. Baina izan behar da edakunde handiago bat, baina nola bai printzipio horiek hasieran jarri dituzun printzipio. Gordeko dituena. Hori zaila da. Lankidetza esate baterakon, gure kasuan, erakunde eta elkarte txikiekin oso erreza da. Erakunde handiekin zailagoa da. Ez litzateke izan beharko. Nik uste, baina horrela da. Vale, mila esker, oain zuen adaitza, galderak, oanak, proposamenak, ideiak. Hasier, bota duzu lehen, duela 20 urte hasi zinetela egiten, orain logikoa den, baina ordu hartan agian neko marzianoa zen zerbait, ezta? Bideoz jasotzen informazioa. Zer egin behar dugu orain biontzako da galdera? 20 urte barru egin behar duguna egin alizateko? Ez dakit berrikuntzarik dan, baina orain dela 20 urteko kontu horiek oraindik ere ez dira erabat betetzen. Hau da, lizentzia libreena niri iruditzen zait oso oinarrizko kontua dela. Eta diru laguntzetan hori puntuatu egiten da, lizentzia librea sortzen den materiala, lizentzia librea izatea. Ez da gini nahikoa puntuatzen den, edo ez izan behar derrigorrezko kontu bat. Diru publiko utzez sortzen den material bat ez da izan behar jabetza publikokoa. Iruditzen zait hor urratzak ez dirala, teknologian urratzak askarragoak dirala, eta horrelako aldaketa filosofiko, mundua ulertzeko horrelako ideiak askoz sosigusago gertatzen dirala. Baina nik uste dut bidea horra doala. Wikipedia sortu zanean zein zan kezka. Bueno, Wikipedia, entziklopedia libre bat edonork editatzen duena, horrek ez dauka inango etorkizunik, horko kalidadea oso txarra izan behar da, derri hor. Gaur egun, nork ez du Wikipedia kontsultatzen, ez? Eta nik uste dut, edukia, aurreko zerean ere, mai inguruan aipatu da, ez? Ezagutza partekatu, ezagutza libre izan behar da eta partekatu izan behar da, eta are gehiago gurea bezalako herri baten. Ezin gara ibili bakoitza beren txokotxoa gordetzen, gutxi gara. Eta indarra ere, baliabideak ere, mugatua dira. Nik uste dut hori dela, bidea behintzat hori dela, eta esango nuke bidea hartuta dagoela. Nazioarteari begira, erreferentziarik edo baduzue, hau da, nonbaitera begira ari zarete? Nola esan, nik beti, behintzat apatu dudan tresnak eta holan, nik neureak egiten hasi baino lehen, hasi nintzen bilatzen, munduan zer egin den, eta igual gauzaik aspaldi egin da daude, eta karek deskargatu eta instalatu alko nuela pentsatuta. Baina, akabuan ez dut lortu, beraz. Baina, egia da munduan oso politak egiten ari direla, eta komeni zaigura begiratzea apur bat eta inspiratzea. Bentsat gure arloan, uste dut hori oso importantea dela. Gure kasuan, gurea bezalako proiektu, hau da, hizkuntzarekin eta zuzenean ahoskondarearekin eta lotutako horrelako proiekturik begiratu dugu, eta badaude proiektua, baina normalean txikiak dira. Eta normalean unibertsitateetatik bideratuta daudenak. Sardinian dago bat, Aragoin egin zuten bat, Eskozian ere badago bat, eta gero daudena da asko, zuek ni baino gehiago ezagutuko dituzue, liburutegiekin eta liburutegiak hasi diranak duren eduki guztia sareratzen. Baina gurea bezalako proiektu bat, hau da, herri bateko, hizkuntza gutxitu bateko katalanek ez daukate. Gure beti referentzia Kataluniakoa kopiatu behar dugu. Katalanek ez daukate horrelako ahotsak bezalako tresna. Ez online, esan nahi dute online. Hau da, horrelako grabazioak eta horrelako bilketa linguistikoa, dialektologikoak, etnolinguistikoak, milaka daude munduan. Baina sareratuta eta lizentzia libreekin eta esango nuke ez dira asko.
igual esan behar da, asko dagola, baina libre, ez? Eta nolabait estandarizatu gabe, edo, bueno, nik uste, aukera badaukagula, benetan, euskerako gadatu, baina beste batzuentzat ere gauzak egiteko, batez ere hizkuntza baliabide gutxiago lehen egon Gadabide bezalako proiektuetan, bestei laguntzeko lizentzia libre, gude esperientziarekin, lizentzia libre, baina bai lexikografian, bai, ahozko datu base hauetan. Adibidez, e-learningen lortu da. Diributegi digitaletan ere, badago, nolabait, de facto CMS bat, content manager eduki kudeatzaile, nolabait, estandarizatu de facto, ez? Eta igual honetan aukera daukagu, zeo zer egiteko, ambizio eta laguntza eukiko bagenu. Mila esker eta txalo bat.